Haupa, miren da Marko Gea, da gaur txalintxean trapu zarrak jokatuko dugu. Zarrak trapu agerrik! Nagiara edo Aitziber Garmendia, zein da usaro? Aitziber Garmendia. Seguro? Nire ustez bai. Ni uste Nagiara dela, eh? Bai. Ni uste bai. Ba, venga, Nagiara. Nagiara. Bai, bai. Bai? Oita sortzi, Aitziber. Ez gehi hotxo. Gehi jo? Bai. Oita mabi. Hori aspaldikoa da, eh? Ei! Hori guztietan du bai. Horreko eta hemen sortzi igual. Ko bize? Ei, hain beste. Hori aspaldik, nire ezten lehen ondik guzti baina guztietan nien bai, bote hemen sortzi. Oita zei. Bai? Oita lau. Bai? Ko bize? Ko bize, hipiko lga? Aitza aldek. Bai, bai. WhatsApp alperrezek hau, eh? Gizurra ezaneko. Bai, bai. Zein da zarro, zigor edo Gorka Urbizu? Ba, Gorka Urbizu. Nik zigor ustez. Beste Gorka. Hainbeste urte jotzen taula, beste Gorka. Zer bat bototzizko zigorri? Berroita boz. Zini? Zigorri? Ez, gutxio! Zigorra zer bat? Berroi? Ez, gutxio. Ni berroi. Berroita bi berroi. Niko eta amasei hola. Eta bestiai... Gorkai... Ni berroi. Berroi tamar, igual. Ni berroi. Ni berroi. Aizea... Ni berroi bestiai. Eneko edo Iban Garate. Zarro! Beste azin daba. Iban Garate, esko txerra. Honeko kiko txu... Eneko, gehiago. Zarro! Bai. Kusin ulengon berroi... Ta... Berroi... Taboz. Horri talau. Bai, zei bat egun gehiago zituen, eneko. Ni bat egun berro eta bost, da bestia berro gehiago la. Netako Iban. Ni eneko. Ah, bai. Nik berro gehiago. A ber, zein deus zarro, Edurne edo Llaski Zarrano. Edurne. Edurne, ez? Bai, horre zema zutxo. Berro gehiago zei, o berro gehiago lau. Horti gain uste. Berrota sortzi eta berrota bi. Edurne berrota sortzi. Oide. Eh? Ostia. Nire, ze berro telebizikoan. Lucía edo Twin Melody. Oin bene arra, oin berri. Twin... Oie, Twin... Zarro. Bai. Bara, kizu egin txuk diren. Ez. Beste, seka pelos egin jibiltzen horiek. La Lucía zen bat zitxuan. Emeretzi hogei. Bai, ulogo mar. Zarro bestiak izan daia, melodi izan daia zarro. Bai, oita... Lau. Oita lau, oita bost. Ulogo mar. Maider o Amaiur? Amaiur... No, Amalur, eh? Amalur. Bai. Amalur. Ez? Maider izan goza. Ni botazio Maiderri... Berroi. Eta bestiai berroita lau. Berroita bost. Ni Maiderri berroita... Bost? Amaiurri berrota lau gato. Ez bat ez beste. Ni ez dira maide zarro zarro. Telmo edo Zurine Hidalgo. Ahi ba, mira, pareja. Uf, antzeko izango dira, eh? Intzuten bideoklipan nahiko antzeko ziren. Neskatxa finorek itxututan auka! Eta amabia, mairu, Telmo. Zurine gehiago. Bai? Baina pare bat urteo bat, o gutxi. Oita amabi. Zene? Zurine. Eta Telmo gehiago? Gutxi jo. Ni Telmo gu eta amabi eta Zurine gu eta amalau. Zurine? Eso no estaba para elegir, ¿eh? Claudio edo... Ani Garteburu. Hostia. Zarro, Ani Garteburu. Ani Garteburu... Claudio, ¿usted izango ditu? Berroita sortzi. Ugeio. Gutxia. Eta bestia, berroita mar. Berrota mabos da berrota mar. Ani Garteburu, berrota mabos. Eta ugeio. Ba? Paldiko, usted no solan. Bai. Buen berriz, Claudio o Julian Jantzi? El guapo de la colina. Guapo de la colina. Guapo de la colina. Gaur, full monkey. Julian baitu urte, que bai, eh? Hortikan. Ba, bate berrota mairu baitu. Berroita amabi Julian. Aztak, eh? Muchillo emateu, baino baitu, bai. Bila, que da de berdiño guak, loma. Berdiña? Ah, mira. Eta zema zen? Berrota mairu. Berrota mairu. No damos ni una. Espero dugu txalintxo guztu gizetia, eta ostegunero, APP-an, txalintxo hauek izango itxosu da.
Oida. Aio. Aio. Izen. Ni bagarri itzein? Bai, aztu intzait. Ba. Madre mia. Bueno.